Zergatik sortzen da Frantziako iraultza? Bueno, ilustrazioak bultzatutako ideal berrien edapenak garrantzia handia izan zuten Frantzian. 18. mendean burgesiaren garapenak eta Amerikako iraultzaren ereduak aldaketa egiteko gogoa pizten du Europan. Bolada iraultzailea hasten da Frantzian, 1789an, eta gero Europa guztira zabaltzen da 19. mendearen lehen erdian. Ze faktorek eragin zuten Frantziako iraultza gertatzeko? Ilustrazioen printzipioak garrantzia handia izan zuten, eta beste alde batetik burgesiak estamentu gizartearen eta absolutismoaren kontra ez zuen onartzen estamentuzko gizartea, gizarte estamentala esaten dena, eta absolutismoa, monarkiaren absolutismoa ez dute onartzen. Eta beste alde batetik krisi ekonomikoa eta soziala, nekazariak zama feudala handia zeukaten, eta beste alde batetik burgesek nobleziaren eta kleroaren privilegioak amaitzea nahi zuten. Iraultza frantsesaren etapak dauzkagu hemen Asamblea Nazionala. Zergatik gertatzen da, zergatik sortzen da. Luis XVI errege absolutistak estatu orokorrak deitzen ditu ogasunaren egoerari irtenbidea emateko. Zen ez dauka dirurik, orduan estatu orokorra hauetan normalean erreak galdetzen zuen zerbait behar zuenean edo kontseju bat eskatzen zuen. Orduan eskatu zuen zergako ordaintzeko baita klero eta nobleziari. Baina, klaro, estamentuzka nola botoa ematen zan, nobleziak esan zuen ez zuela ordainduko zergarik, kleroak ere ez, eta, klaro, hirugarren estatuak esan zuen baietz, baina ez zuten irabazi ziren beti izaten zan bi privilegiatuak esaten zutenak eta bat hirugarren estatuak edo ez privilegiatuak esaten zutena. Orduan, hirugarren estatuak eskatzen du bakarkako botoa. Zeren askoz gehiago dira eta horrela botazio hori irabaziko lukete. Zer gertatzen da, erreak esaten du ez. Orduan, Asamblea Nazionala bihurtzen da Asamblea Konstituzio gilea. Zer egiten du Asamblea? Asambleak egiten duna da aldarrikapen bat. Gizakiaren eta herritarren eskubideen aldarrikapena. Declaración de los Derechos del Hombre y del Ciudadano. Eta askatasun, berdintasun eta senegitasun printzipioak ere. Hau da, esaten dena frantsesez, igualite, fraternite eta solidarite. Gizartearen arteko berdintasuna eskatzen du, zergak eta kargu publikoetako sarbideari dagokionez, nobleak eta kleroak, privilegioak ez izatea. Eta edozein, sartuko zala kargu publikotan, eta zergak baita ordainduko zituztela privilegiadunek. 3 bodere, legegilea, betearazlea eta judiziala. Konstituzioa idazten dute, izango da Frantziako lehenengo konstituzioa, eta erregea espetxeratzen dute. Europako monarkak hau ikusita beldurra izaten dute, eta gerra bat hasten dute Frantziako iraultzaren kontra. Orduan, gerra bat dago, monarka absolutistak alde batetik, eta iraultzaileak beste alde batetik, gerra bat egiten dute. Hemen daukazue aldarrikapena, gizakiaren eta herritarren eskubideen aldarrikapena. Izan zen importantea, Bastillako prisondegia erasotzea. Kartzela hau, prisondegia hau zen monarkia absolutistaren simboloa. Eta hemen atxilotzen zituzten preso politikoak. Absolutismoarekin ez zudenak. Orduan, ate hauek zabaltzea izan zen oso simbolo importantea iraultzarentzako. Gaur egun ere,
Frantzin ospatzen da egun hau urtero. Etapak moderatua, burges moderatuak daukete protagonismoa, gero terrori iraultzailea, Robespierre, hau edia jakobinoak, hau ziren benetan terrorea inposatu zutenak, eta gero daukagu Napoleonen imperioa, ezin da Napoleon zan ejerzitoko pertsona bat, ejerzitoan batalla desente irabazi zitunak, noski, egiten zutena gerra monarka zuretisten kontra. Eta hasieran izan zen, ejerrituan izan zen generala. Gero, karisma asko zukan eta izendatu zuten konsul, eta gero emperadorea. Eta beak zabaldu zituen iraultzaren ideiak Europa guztian, batzutan konkisten bidez, beste batzutan aliatuak aurkitzen zituen, eta iraultzaileak bihurtzen ziren. Daukazu Robespierre eta hemen imperioa.